Kaixo guztion, gu, enara eta doa eta digestioa prozesua azaleko dizuegu. Nik hau fasia interpretatuko dizuet. Janaria haua murtsikatzen dugu. Listuarekin nahastuz. Hortzaginak eta argiaren laguntzaz. Listuak bi eginkizun nagusi ditu. Janaria, murtsikatzeko janaria, boloa sortu eta bestetik amioia bihurtu urdaiak hobeto digeritzeko. Nik bigarren fasea azalduko dizut, urdai fasea. Elikadura boloa pareja eta estegorria zehar urdailera iristen da. Urdaileko paretak mugitzen hasten dira eta janaria gelditzen da denbora bat. Urdelurin edo urik nahastrekoek urdaileko digestioa amaitzen da. Urik edo urdailaren mugimenduaren bitartez proteinak eta karbohidratuak deskain egiten dira eta janaria aibidez. Pilorua itxita hartzen da, baina aira prestatuta dagoenean irikia egiten da eta aira estunearera elagatzen da. Nik hirugarren fasea azalduko ditut, este fasea. Gibelak sortutako behazuna estemearrera igoratu. Behazuna koipean digeritzen. Bigarren urina, pankrea sortutako areguna. Behazunarekin batera koipen digestioa amaitzeaz gain, albidetzaz gain, proteina eta zukreen digestioa amaitzen. Hirugarren urina, bi urinei laguntzeko este paretetakoak aste urina. Mantenugai horiek ondo digerituta daudenean, estemearreko odolodiek surkatu egiten dituzte eta gorputz guztira banatzen dute. Digestioa ondoren, hondakin batzuk gelditzen dira eta odolodiek hondakin horiek ez dituzte surgatzen eta estelodiruntzoa. Eta hondakin solidoak ondestean pilatzen dira uztetik kanporatzen.